pozik dator kontu kontari. Zazpi, iru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Bazenekien eserita ere dantzatu daitekela. Miruren saio honetan, familian eta lagunen artean gozatzeko aukera izango dugu. Musika izango da ikuskizunaren oinarri, istorio eta pasarte dibertigarriekin uztartuz. Mirurekin kantatuz eta berarekin parte hartuz, emanaldi oso dinamikoa sortzen da. Giro goxo eta atsegina sortuz. Miruren, nirekin dantzatu nahi, ikuskizun berria. Miruren, nirekin dantzatu nahi, ikuskizun berria. Lauraren itzala. Behin, arratsalde batez, orbain ilun batek joaten zen toki guztietara jarraitzen zuela konturatu zen Laura. Ah, ama, ez, zer da hori? Galdetu zion bere amari. Hori, zure itzala da, Laura. Nire itzala? Eta zer ez egina dago nire itzala? Galdetu zion berriro bere amari. Zure itzala ba, zertaz egina egotea nahi duzu, erantzun zion amak. Itzalez, itzalez egina dago, zer ez bestela. Laurari ikaragarri gustatzen zitzaion bere itzala, beti elkarrekin zeuden. Gainera, tamainaz aldatzen zen, eta baita formaz ere, esango balio bezala, begira! Horrelakoa izan naiteke, baina horrelakoa ere. Elkarrekin egoten ziren denbora guztian, eserita egoten ziren, pasiatzera joaten ziren, barrez alkaraka egoten ziren. Gauean, Laura oheratzen zenean, eta bere gurasoek argitxo bat piztuta uzten zutenean, besoak jeiki eta itzalekin jolasten aritzen zen, argitxoarekin eta bere besoen itzalekin jolasean aritzen zen. Bazekien txakurraren itzalak egiten eta baita ahatearenak ere. Ikasi zuen krokodiloaren itzalak ere egiten, baina honen itzalak hormetatik gora igotzen ikusten zituenean, beldurra ematen zion eta nahiago zuen ez egin. Laurari ez zitzaion bere itzala bakarrik gustatzen. Beste itzalak ere gustatzen zitzaizkion, bere aitarenak, bere amarenak, bere lagunen itzalak. Norbait ezagutzen zuenean, lehenbizi itzaletara begiratzen zuen. Eta itzal hori gustatzen bazitzaion, bazekien bere laguna izango zela. Askotan, Laurari kaletik zijoanean honela esaten zioten, begiratu, begiratu ongi nondik zabiltzan, neska! Lurrera begira zijoan, etengabe Laura, eta lurrera begira zijoanean, ba jendearekin estropoz egiten zuen, eta batzuetan jendea haserretu egiten zen. Laurak batzuetan pentsatzen zuen, besteek ez zutela beraien itzala berak bezain beste maite. Ez zuten ongi zaintzen, batzuetan eguzki indartsuak jotzen zuenean, ez zitzaien axola bere itzal luze-luzea beroz egotea, edo euria egiten zuenean bere itzala putzu batean bustitzen egotea. Paper zorro bat edo aterki bat eramango balute bezala irudetzi zitzaion Laurari. Eta asko haserretzen zen, triste jartzen zuen horrek.
etzekiten beraien itzalak bizitza guztiarako zela. Itzalak ondo zaindu behar dira. Berari aldiz, itzala garbi-garbi edukitzea gustatzen zitzaion. Horregaitik, denbora guztian nondik zebilen ongi-ongi begiratzen zuen bere itzala ez ikintzeko edo minik ez hartzeko. Egun batean, bero ikaragarria egiten zuen egun horietako batean, Laurak izozki bat jaten zegoen. Eta nahi gabe estropoz egin eta Laura lurrera erori, baina bera lurrera erori baino lehen izozkia ere. Lurrera erori zen bere itzalaren gainera eta itzal guztia zikindu zitzaion izozkiaz. Laura iturri batera joan eta kontu handiz bere itzala garbitu zuen urarekin. Itzalak usin egiten zuen, txakurrak bustita daudenean egiten duten bezala. Garbi-garbia geratu zen itzala, baina marrubi usaina geratu zitzaion, izozkiaren marrubi usaina. Nagusi egiten zenean, zer izan nahi zuen galdetzen ziotenean, Laurak beti berdina erantzuten zuen. Itzal bilduma bat egin nahi dut. Horrela erantzuten zuen, ba, zigilu edo txamponen bilduma bat egingo balu bezala. Haunditan, itzal bilduma bat egingo dut. Batez ere, animalien itzal bilduma bat. Gau batez, itzala galdu zuela egin zuen amets, eta hortik zebilela galdezka, ea norbaitek bere itzala ikusi ote zuen. Animali guztiei galdetzen zien, baina inork ez zuen bere itzala ikusi. Azkenean, elefante batek, ba, Lauraz errukitu eta bere itzala oparitu zion. Jendeak ordea barre egiten zion, ba Laura elefante baten itzalarekin ikusten zuenean. Begira, begira neska hori, elefante baten itzalarekin doa. Noski, ez omen zitzaion itzal hori ongi egokitzen. Ba oso handia zen, astunegia, itzalak trompa luze bat zeukan eta ez zetorren bat Laurarekin. Laura, izuturik esnatu zen, ai ama. Baina, aldamenera begiratu? Eta antxe zegoen, burukoan etzanda ere, bere itzala. Aurkitu dut nire itzala, esan zuen Laurak. Eskerrak, aurkitu dut. Eta Laurak, berriro, lo hartu zuen. Bazenekien eserita ere dantzatu daitekela. Miruren saio honetan, familian eta lagunen artean gozatzeko aukera izango dugu. Musika izango da ikuskizunaren oinarri, istorio eta pasarte dibertigarriekin uztartuz. Mirurekin kantatuz eta berarekin parte hartuz, emanaldi oso dinamikoa sortzen da, giro goxo eta atsegina sortuz. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Kaixo lagunak, hementxe gaude berriz ere marrazkilarien txokoan, zuen txokoan.
txokoan. Gogoratu, gaur ikusiko ditugun marrazkiak bezalaxe, zuek ere bidali ditzakezuela. Nahi duzuen marrazkia, nahi duzuen koloriekin. Bai, ba, hemen behek aldean ikusten duzuen elbide honetara, bidali behar dituzue marrazkiak. Gogoratu, zuen izena eta adina jarri behar duzuela. Nik jasoko ditut marrazkiak eta den-denak ondoren ikusiko ditugun marrazkiak bezalaxe ikusiko ditugu. Bai, beraz, animatu eta gaurko marrazkiak ikustera animatzen zaituztet. Hementxe daude, gozatu! Bazenekien eserita ere dantzatu daitekela. Miruren saio honetan, familian eta lagunen artean gozatzeko aukera izango dugu. Musika izango da ikuskizunaren oinarri, istorio eta pasarte dibertigarriekin uztartuz. Mirurekin kantatuz eta berarekin parte hartuz, emanaldi oso dinamikoa sortzen da. Giro goxo eta atsegina sortuz. Miruren, nirekin dantzatu nahi, ikuskizun berria. Miruren, nirekin dantzatu nahi, ikuskizun berria.